zu txikitan sortzen direlako ur handiak, gure olatuek itsasoak sor ditzatela. Ama lurraren altzoan gaude, bertokoen lan eredu, esate eta izate betez, ez gara eseretik heldu, lurra da gure sinesmen indar, lurra bera baikaragu, baloratuta zaindu gaitezen, altxor bat ez dadin galdu, lurra da gure sinesmen indar, lurra bera baikaragu, gogoak elkar elikagaitzan, berdin jarraituko dugu, geure jarraituko dugu. Aupa, Zorrotzarro, hemen gaituzue berriz ere zu txikitan saioaren bigarren eskaintzarekin, ja, badakizue. Balioak goraipatzeko ipuinen bitartez sortu dugun programa ludiko eta pedagogiko hau. Lehen hartan, zona urdinetara, azuletara jo genuen, bigarren hontan gune berdeagoetaraino joko dugu. Izan ere, herriko lehen sektorerantz hurbilduko gara. Orduan superazioa eta talde lana bezalako kontzeptuak mahaiganera ekarri bagenituen, oraingoan bestelakoak izango direlako, eta horretarako Piliren bitartez egingo dugu gaurkoa. Ondo, etorri Pili. Eskerrik asko. Pili Larruzea, emakume Zornotzarra, 18 urterekin ikasketak bukatu, eta lantegi batean lehen hastapen lanak egin ondoren, eskondu, eta geroztik lehen sektoreari emana. Bai, horrela da, bai. Labur eta parentesian esan da. Bai. Bizitza luzea bai dago atzetik. Bueno, eskerrik asko zeuri, sektore hontako balioak azpimarratzeko gure eskaerari baietza ematearren eta ipuin simpatiko honekin bera borrezkatze gaitik. Eskerrik asko zuri. Zelan doa lehen sektorea garai aldakor hauetan? Bueno, nik ja jubilatuta nago, eta bai ikusten da sektorea ez dagoela ondo. Batez be gaur egun arazo pilo bat dagozlako, eta uste dut, esate baterako klima aldetik eta garraioan aldetik eta presioak gorantza doa zela, eta horrek gauza guztiak kontuan hartuta, gauzek seguramente ez direla ondo joango, seguru nago. Bai. Herrian bertan dinozu edo orokorrean? Bai, herrian bertan eta oroar danetan. Entzuten dugu, irakurtzen dugu gauzak eta bai, esate baterako azizek eta kanpotik datoz gehienak eta horrek garestitut dagoz. Eta direz danak multinazionalak direz, horti datoz azizek gehienak eta gero pentsuek eta bonuek eta horrek gauze bebai kanpoti datoz. Ez badirez danak gehienak, fitosanitarioak eta bebai. Eta gaur egun nik uste dut gauza gogortzen doa. Eta, klaro, gero zeuk zure etxean, zure autonomo basara noski. Eta zure enpresan, gauzek ondo jokatu behar dozuz, ondo ipini behar dozuz, ondo urtetako gauzek. Eta gero, klima aldetik ez badoaz ondo, esate baterako, eguzki lar badago, edo euri elarregi edo gehiegi egiten badeu, horrek badekoz beren ondorioak. Eta horrek kontuan, gorreko ze guztiak kontuan hartu behar dira. Beti danik, noski. Jota hori, Euskal Herria, lehen sektorearentzako bestela ere igual, baina leku edo inguru privilegiatua dela, esan nahi dut. Begirada batean daukagu hor itsasoa eta mendia,
begira berean kasi, ezta? Biak Ja. esku-eskura edo Arabar Erriox daukagu ezer gutxira. Nahi dut esan, zuk esan dituzun mikroklima horiek aberasgarri egiten dutela, ezta? Gure ingurua eta suposatzen dute landatzeko eta frutu ezberdin eta aberatsak ateratzeko inguru honean bizi garela. Bai, baina dana ez da ona. Ez esate baterako, zuke gaur egun dekozu haizea esate baterako, eta horrek egiten dutzu apurtu landara bat. Eta horrek zauritu egiten dutzu landara. Hori zaindu behar dozu. Da orden zer egiten dutzu, tratamientu bat emitzuzu. Eta gauza gitxi bada, edo genero gitxi bada, bai esate baterako Rioxan edo hortik landarak horrek ematzak eta mahastiak apurtzen badauz haiziek edo ekaitza badator apurtzen badotzu zerramak eta horrek danak gero zaindu behar dozuz. Eta horreri tratamientu emitzuzu beren sasoien, bestela pikutara doa dana. Eta hementxe bardin. Negutegi gaz esate baterako, inbernaderuek edo, ipintzen mozuz barruen, ez hain txarto, baina bestela kanpoan egizten mozuz, badator ekaitza. Guri paseiaku, oine pilo bat urte. Arratzaldeko 4 ingiruen, umean bile joan nintzen eskolara, Larrako eskolara, bile, eta momentu horretan sartu zen ekaitza, desestu dana egin jozkun, apurtu, eustu. Solo guztize, arpelik, zer egiten duzu gero. Horreteko zuzor, esperantzia dana salduko duzule, ondo salduko duzule, eta dida baten dana doa pikutara. Da zer egiten duzu gero, gero segururik badekozu, agian ordaintzen batzu, zeuzer lortzen duzu, baina bestela dana doa pikutara. Zure lana ez da geurtik bizerkoa, ez. Zure lana da geur landatu, geur erain, urrengoan landatu, urrengoan zaindu, berari begire egon, zelan etorriko dan, eta bapatean da dator ekaitza bat esate baterako, edo ura, eruie, gehiegi, lupetza, eta egon behar zara egunero eroen ganean. Naturak ematen duena, Bai. naturaren pentsure gauzela, ezta? Bai. Eta ganaduentzako izango da antzerako parezido, dinonik. Ze kanpoan ekuitzen mozuz ganaduek eta torten bat olako trumbuiek edo olako gauzek eta hiltzen badirez, han gelditzen direz iku. Arrantza salbauko da orduan, akaso. Da gero itxasoan gauza bera. Itxasoan behitu zenbat gauza dagoz txarto. Gaur egun plastikuz beteta dago itxasoa. Edo zenbat zikinkerie dago itxasoan. Dana ez da ona, esaten duzu, hain ez duzu ordaindu behar ez. Ez duzu ordaindu behar, baina dekozuz pilo bat gaztu. Eta gero, irebazia bebai dagoz noski, bestela itxikon gendunke dana. Baina badekoz euren ondorioak badekoz, bai. Soloan urte mordoa eman duzuzuk? Asko. Eta zer irakatsi dizu soloak? Behitu, guztetan baiatzu soloa polite da. Derrigorrezkoa bada, joan behar bazara lanera solora, gogorra izango da. Langile bezala basoaz, badirez momentu gogorrak. Egon behar zara gehienetan makurtute. Burue behien eta perdi egoian. Hori, bai edo bai. Eta garriz espadeko zu ondo, zer esan ez. Baina erakutsi, gauza asko erakusten dutzu. Zuk erain behar dozuz, eta gero jakin behar dozuz, zenbat behar dozuzen, esate baterako. Gaur 10 eraiten mozuz, eta saltzeko esperantzi badekozu, badakizu hurrengorako beste 10 erain behar dozuzela, barriro horrek 10 landatzeko. Eta hori da matematika pura. Eta munduen zehar eta bizitzan zehar ni uste dut antzerako parezidu dela. Zuk ezin dozuz ekarri 10 ume. Asko maite dozuz umeak, baina 10 ume zelan ekarriko dozuz. Ondo ekonomikamente ondo basagoz, bai, txapo. Baina espadeko zu modurik horrek 10 ume zaintzeko edo atendiutako, landaragaz gertatzen da gauza bera. Zu badakizu horrek 10 landara, edo 100, edo 1000, saltzeko esperantzi badekozu, eta ondo organizazioa badekozu, txapo. Da horrela da, kontinuo. Prozesurra da horrela. Bizitza eteten ez bezala, Bai. transmisioa eta
Eta hezkuntza hori, esan dezagun, ez dela eteten, ezta? Bueno, zuk ipuinean maitasuna, erantzunkizuna, motivazioa bezalako balioak aipatzen dituzu, edo posa, tristura, beldurra eta onarpena bezalako sentimentuak. Bizitzaren isla dira, orain esaten ari garen bezala, edo? Zelan eroten duzun zure familize, landaratan be bardine da, niretzako, Maitasuna ipini behar dutzezu. Beldurra bebaiteko zu, ez dakizu zelan urtengo deuen, geuzie. Baina gero, ondo urtetan da, esperantzi badeko zu, ondo urtetie. Baita, beti aurrera jotzea, ezta? Ni, desde luego, nina ez positiba, Hori beti izena ez positiba. Bueno, eta zertan datza ba, ipuinak? Zertaz doa? Bizitza, batez be bizitza. Bizitzarekin aldaera egiten du, ezta? Bai, nire ustez bai, horrela dela. Piper baten bizitzarekin, bizitza beraren aldaera irudikatu duzu. Bai, piperra izen da kasu honetan, baina landara guztietan gauza bera gertatzen da, nire ustez. Eta azkenik, Pili, jenteak ontatik ze irakaspen ataratea gustauko jatson? Ni uste dut landaran asuntu, soloko asuntu da bizitzaren modukoa. Jaiotzen zara, gurasoak emoten dutzue aukerak ikesteko, tresnak, esate baterako, eta basoaz eskolara ikesten dozuz, emoten dutzuez hori, tresnak, edukazioa emoten dutzue, eta gero norberak aukeratu behar du zer egin, edo nola joan, edo zelan joan. Nire ustez gauza bera gertatzen da, landararekin ere, emoten dutzue lelango, azize, jaten, ura. Gero, kordelak ipintzen dutzue, zuzen joateko. Eta, ja, esaten dutzue, zuzun joan behar zara, okertzen bazara, zeure kontue da. Gero, buru bezelan atara hortik, zeure kontue da. Eta bizitzan horrela da. Piperraren antzarako parezido. Nire ustez, Beno, hemen daukazu ipuin berezi hau. Mikel Berrojalbizek maizuki ilustratuta zuentzako Piper. Bazen behin neskato bat zein gurasoek iturrira hurbila joateko eskatu zioten. Nola Maritxuk Bartoloren laguntzaz. Agindua bete eta hala egin zuen berak, ur potina goraino betez. Baserrira bueltan ordea utzi zegoen, bazuen nonbait zulotxoren bat, nondik urak ihes egin eta bidean zehar galdu zen. Edo hobe esan da, bedezidorrean zabaldu zen, bide eskinek ureztatu zituen. Errekastoari esker zenbait landara eta barazki jaio izan baikara gerora. Bestea beste, ni neu, Piper. Hala sortu nintzen mundura, nahi gabe, baten kointzidentziaz. Baina nork esango luke halakorik nirekin bat bide bazterrean eta ilara luzean ernaldu ziren belarrak eta loreak ikusita? Beti izan da gure lurretan barazki pila bat ezagunak nire kasuan bezala edota ez ezagunakoak. Baita garaiotan berriki sortuak ere. Azken finean, inguru privilegiatuan bizi gara. Denerako ematen du gure klima anitzak. Euskal Herriko nekazariek garai freskoenak gogoan beti izan dute kontuan landara noiz eta non landatu aukera onak hobetziz. Ohitura zabaldua izan da lurrean ereitea, fruitua eman zeinez. Gaur egun ordea, badaude bestelako irtenbideak, usta aberatsagoa izateko. Honetan ere, beti dago zer ikasia. Kasualitateagatik harago, arinago eta seguruago ekiteko. Nirelakoak piperrak tomaten lez, sasoia honetan ereiten gaituzte. Otsaila bueltan, batez ere, negutegi barruan bada. Kanporako maiatza da aroa proposagoa, San Isidro bueltan, mimo gehitsuagoz hori bai.
Gure ugazabeak haziak leku lehorretan izaten dituzte ondo gordeta, euren propietateak ez galtzeko. Prozesua aski erreza da. Eskoletan ere irakasten den moduan hazitegi edo bero baten jartzen da hazia, konpostagaz. Ondoren lur finaz estaltzeko eta azkenik ura bota, eze egon eta ernal dadin. Gero ja, espazio da kontuan hartu behar dena. Berau loditu eta hasteko, eguzkia edo argia bere ganatzeko. Egun gutxiren buruan posik-posik irteten gara. Handik eta indartzu, naiz eta hasieran beldur pizka bat izaten dugun, ez baitagu nun gauden. Ez norekin eta ospelagoa da dena, baina egarria eta gozea asetu ala, geu ere jabeak lez osasuntsu egoten gara. Ederra da danontzako egia esan. Polita da zaintzen gaituzun erentzat gure garapena ikustea. Hostoak gehiagotzen direla ikustea gorputza hartzen dugun einean. Eta gu ere jabetzen gara laster beste eremu zabalago eta aizetsuago batera eramango gaituztela, non lagun gehiago batuko garen, elkar babestu eta elikatzeko. Zueri ere gustatzen zaizue, lagun artean matrakan eguzkia hartu eta lasai egotea, ezta? Alatxu ba, geu ere. Haizea dagoenean, bestalde, naturaren beraren koreografian dantzatzen gara, jolastokian umeak bezala. Gainera, gure zaindariek kordelak ere jarri oie dizkigute ez jausteko, seguruago sentitzeko eta bizitza errazteko. Ezkara txarto bizi ez. Familia bat osatzen dugu denok. Ereindakoan, han denok batera, bata bestea zainduz, zirrara puntu bategaz, behin bakoitzak bere bidea hartuta, askeago eta lasaiago sentituz. Egun txarra badaukat, edota goze ala egarri banaiz, nagusia laster konturatzen da triste nagoela, moteltsu, eta agudo ematen dit eman beharrekoa, denok harmonian egoteko. Guk, zue bezala, baditugulako gure egun onak eta txarrak, batez ere, aipatutako hastapen egun horiek. Hasierako beldurrak, hasierako hotzak, babes eta epeltasun gehiago behar izaten dugu, bestea beste animalien eta insektuen aurrean auskor ez egoteko. Halak hori bada, gure bizitzak iraupen laburra izango du eta. Esate baterako, landare zorria da guri kalte handia eragiten digun horietako bat, pulgoia. Adi-adi egon behar da insektu honekin. Azkar etortzen baita, temperatura epelekin batipat. Txikia dira, baina norbera guri dagoenean, eurak loditzeko gu odolostu arte ez dute bakerik izango. Arrak ere antzera baten, kalteagarriak dira oso guretzako. Baita beldarrak ere, oso politak egingo dire gero tximeleta bihurtzen direnean, baina bitartean dida baten jaten dute landara, handi zein txiki egon, euren gozea ase arte ni biluzik utziz. Naturaren bizi iraupena da, gozeak beldurra bezala gutxitan baitu jabe duinik. Aldiz, gu onerako hurbiltzen denik ere bada. Dena ez da mehatxua izango eta. Erleak, adibidez, polinizatzeko hain beharrezkoak direnak, hauek ere zaintzea asko komeni zaigu den hori. Erleekin bat, marigorringoak ere gure lagunak dira. Gaizki egiten digute insektu hauetatik salbatzen gaituztelako. Marigorringoa enkargatzen da gu jaten gaituztenak jaten eta landara libratzen. Hala da natura. Batak bestea jaten du eta besteak bata, kate amaigabean. Bizi iraupena helburu. Hargatik bakoitza arduratzen da berea zaintzeaz. Gure etzaldean marigorringoak eta erleak kultibatzen dituzte eran, ekosistemaren mesede. Gehiago edo gutxiago honela edo horrela denok ditugu gure sentimentuak, baita landareak ere.
Hargatik zaindu behar dugu gure ingurua. Gizakiok zuen seme-alabekin edota gurasoekin egiten duzuen antzera. Gu ere, pozik tristura begi kliska batean pasa gaitezke. Eta errez da antzematea noiz gauden ondo zainduak. Hala denean gu ere esker onekoak baikara. Fruitua ugari emanez eta luzaroan gainera. Familia osoaren mesedetan. Denok hobe beharrean. Hitz gutxitan esan da, laguntasuna da ardatz edozein harremanetan. Zeinek bizi poza eman. Ni esaterako pozarren nago orain, erleak dagoeneko hasi direlako hurbiltzen martxoarekin batera, eta nire lorak postuko dituelako. Bertatik hartuko dute euren elikagai ondoren bizi poz hori landara garraituko dutelarik. Eta danok gustura baten anai arreba bezala elkar fruituak banatzen. Negutegiko langileak karretiloagaz pasilloetatik lanean dabiltzala, sarri entzuten ditut Olatz Salvadorren kantu hori abesten. Min ematen badizu ez egon hor, on egiten badizu gelditu hor. Ilusioa eta motivazioa antzematen zaie erankizunarekin batera, eta gu ere zoriontsu hartara. Nola eskara denok ere sorteko sentituko izoztuta edo milaka kilometroan gora bera darabiltzaten lehengaiak ikusita, eta zer esanik ez, zenbait animalien bizitza baldintzak ikusita jainkoarren. Honezkero ba, ezagutzen nauzue. Izan ere, berton preziatu naizen arren, mundu osoan zabaldu da nire fama, ez pentsa. Zelan ez horren gozoa eta emankorra izanik. Gernikako piperra izateak ere izango du bere zergatia. Herri sonatua baita bera. Ni Zornotzan jaio nintzen ordea. 0 kilometroan, hori bai, gure izaera alda ezin berbararekin. Hemen hartu dut babes eta hemen izango naiz herriari emana. Ikusten ditut ja zuen ahoak adurra dariola, ni imaginatzen nauzuen bitartean. Arabar Errioxako olio pitin batekin, zartaginean buelta-bueltaka, baserriko arrautza pare ederraren ondoan. Umeagoak patata tortilla naute gehiago, eta helduagoek baita bakarrean ere. Bada honekin konforme ez eta, zikatu eta gorritzen uzten nautenak, saltza guztietako perrezila izateko ondoren, piper txorizero. Agiri denez, 1000 modu ditugu elkar gozatzeko, mendian, kalean, etxean, lagunekin, familian, bakardadean. Beti ere, gauzei daukaten balioa ematen badiegu. Ni herrian bertan aurkituko nuzue. Ni bezala etxekoi zainduak izan diren nire ahaideekin batera. Haragia, sagardoa, gazta, lenguzu txikiak, denak ere benetako labeldunak. Berton ekoiztako perlak. Urre gorria esku eskura. Orain, zuena da azken hitza, konsumitzaile maiteok. Guk eman dugu gurea. Parez pare gaituzuenean, zuen eskutan dago hau guztia baloratzea edota piper bat axola zaizuen eta piper egingo diozuen erabakitzea, horren egin ahal duin eta aberasgarriari. Beste hitz batzuetan eta labur esanda, daukazuen sorteaz jabetu ala ez. Hori da hautua, hori baino ez. Eta hala bazan edo ez bazan, irten nadila Zornotzako plazan. Piper. Ara hor, Piperren bizitza, bere ahaideen adibide bezala. Ederra ipuina, Pili. Eskerrik asko. Eskara txarto bizi, berak dioen esaldi bada momentu batean. Baldintza honetan bizi da, Piper. Bai, egia da. Bai. Egoera ona badako, ez dago arazorik. Ederto bizi da, eta beren
behar deuzen guztiek dekoz, janarize, eguzkize, ura, dana deko, benetan. Dana ongarri. Dana ongarri. Daixi badeko, jantzan ibiltzen da, osake oso ondo, bai. Bai. Ipuinak erakusten digun bezala, beti ikasten, beti laguntzen, zeuri sarri aipatzen dizuten esaldi bat, ez? Bai. Ni beti dago ikasten, egia izantu da hori. Kuadrilla bategaz basauz, edo zeinegaz basauz, zeuzer beti ikesten duzu. Beti dago zeuzer esaten duzu, beti ikesten da, egize da. Horrela da. Eta beti borrokan ere. Baita. Emakumea, jubilatua, onaino hainbeste borroka eta hainbeste erara pasatutakoa, eta oraindik ere pentsioak direla, astelenetan ikusten zaituzte horre plazan eta feminismoa, hau da, berdintasuna dela, bada oraindik zoritzarrez zergaitik mugitu, ez da? Bai, onino bai. Oin dela 40 urte hasi ginen, hemen Zornotzan, talde bat egin gendun, horre Bizkaiko emakumeagaz lotura egon zen, Mara deitzen zen, talde horre, eta ibili ginen, hortxe be, ibili ginen. Garrai horretan esaten duzkuen, esas son las feas. Ez dakiz zergaitik, antza, esan izen danon guztukoa, baina, bueno, ibili ginen eta posik, eta posik. Gaur egun, oraindik jarraitzen dugu. Emakumean rebindikazioak, jubilatuenak, 1.080 eskatzen dugu. 1.080 noragoaz. Da hor dauz politikoak, irubiderrez gure soldata irabazten duri eta ez teru egiten ezer, emakumeari, errefugiatuari laguntzeko, gazteari, eroen lokalak eta euren eskaintzak emoteko zikiran zeuzer emonez, ze badago, aukera badagoz, da zergaitik ez, beti eskatzen egon behar gara, ni uste dute hori. Honek ere ematen du ez daukala etenik, ez da? Lehenengo norberagaitik, gero bestengatik. Bai. Beti eskatzen, beti eskatzen. Da borroka... Landatzen, beti landatzen. Bai, borroka igual ez da izango hitza zuzena, baina bai. Azkenean horre egon behar zara. Egunero zezu ere eskatzen. Bai, eskubideak eskatzen. Bai, beti. Eta ez bakarri zuretzako, bestetzako, noski. Zeni horretarako beti nago prest. Piperrek esaten du bere lehengusu txikiekin bat, gazta, haragia, sagarroa, herrian bertan aurki dezakegula. Non? Merkatuan, dendan? Bai, badagoz, merkatuan, dendan badagoz. Baina guk oin dela 6 urte, sortu gendun olako talde bat, Irankor deitzen da, eta hor hasi ginen, gauzak ataratzen, eta lortu gendun alkartzea horretan dedikatzen gara honok. Beraz, Irankor elkarte bat da, elkarte bat da, kontsumo denda bat dauka herria bertan. Egin gendun elkarte bat, papelak eta badakizu horrek gauzek edanak ondo egin behar direz, eta subentzioak eta lortzeko bai egin gendun hori elkarte bat, Iraunkorren izenean, eta gero egiten dugu pilo bat gauze. Gara bazkideak, taldean gaude 150 edo inguru, gaboz, eta astien oin hasi gara astean 2 biderrez zabaltzen den da, egiten duzu eskareak egiten dugu oinarte WhatsAppean, eta oin jarri dugu online bitartez egitea bebai, eta bizetara egiten dugu, jente guzti ez deko aukerarik internetek egiteko, edo gero asteazkenetan joaten gara produktuan bile, eta oin eguenetan bebai, zabaltzen dugu. Eta ez direnak bazkideak esateatarako, bebai etorten direz. Bai, azalpen jardunaldiak edo ere eman dituzu, ez da? Bai, egin dugu pilo bat, txarlak emon duguz, bizita guiadak bebai egin duguz, ekarri duguz kanpoko jentie hitzaldiak emoteko, energiaren zerak, zaizela esaten da, baina energia buruz bebai egin duguz. Berriztatzaileak eta... Bai, Goienerrekoak etorri direz. Pilpil dagoen gaia? Bai, ondo, bai, da horretan gabiz. Durangon ez dago Soloko edo ditzen den horrelako elkarteren bat edo? Ba ez dakit, bai badagoz, izenak ezin dutut esan, bai badagoz, bai. Eta Bilbon eta leku askotan dagoz, holako, bai, asoziazioak edo, bai, elkarteak, bai. Pili, eta, bueno, nori saltzen zaion jakin behar dela,
nik entzun dizut, maiz, hori azpimarratzen. Zer esan nahi duzu horrekin? Bai, esango txut, bai. Ez dakit, Piperrek hor bipuinaren bukaeran Bai, esaten bai. du, daukazuen sorteaz jabetu ala ez, hori da autua. Ez dakit, Bai. hortik doan, edo, esan nahi dut, ze suposatzen dio ekoizleari, hau da, zuk lehen aipatu duzu, autonomoa izatea, bizitza eredu bat aukeratzea, bitartekariak, ez dakit zenbaterainokoak diren hor, eta zer kontsumitzaileari. Nahi dut, alderietatik, ez da? Zein da presioa edo zer esan nahi duzu horrekin? Ba, behitu, lehenengo eta behin jakin behar dozu nori saldu. Ze, adibidea erreza da, zu dekozu solo bat, eta eraineten duzuz kalabazak. Eta dekozu aukera kalabaza, pilo bat egitea. Bea, nori saldu badekozu, hori jakin behar dozu lehenengo. Nori saldu, eta zelako presioetan, noski. Zezuk ipintzen mozuz landara pilo bat, edo zein gauzekoak. Ez dakizu nori saldu, edo zelako presioan saltzen dozun, arpeleko biharra egiten dauz. Eta gero, badekozuz aukera, ba hori, bategaz edo merkabilore joateko, ze hor ibili gara, hainbet, bueno, ez da zen bat urten ibili gara merkabilore, goizeko 3 altzeut eta lauretan hasteko saltzen, eta, bueno, makina bat buelta emon duguz. Baina hemen gertatzen da gauza, bera, zuk soloan dekozuz produktu batzuk, eta nori saldu behar dutzu, hori jakin behar duzu, lehenengo eta behin. Ze bestela zure negozioa pikutara doa. Piperren kasuan baldintzak, esan ditugu moduan, baldintza onak eskaintzen direla, zuen baldintzak zeintzun dira? Ba, bitu, hemen ezerean, gure taldean, deku aukera, eskaini, produktu guztizek, eta gero prezio bat, bueno, normalien esaten dugu beren produktoriagaz prezio bat jartzen dugu, ezta? Eta gero handik 10% edo 20 segun zelako produktu da, gizago ipintzen dugu. Baina, klaro, hor sortzen direz gero, gastu gehiago. Zate betarako lokaleko gastuek, personala, ze onaino ibili gara bolondresa moduen. Baina, klaro, bolondresa moduen beti urteak gora, eta baina holako negozioak edo elkarteak edo ni uste dut bolondresagaz asko hobeto joango direla. Da, ni hori rebeindikatzen dut, bolondresaren lana eskatzen dut. Nik horre lotura iradokitzaileetan aipatzen ditut lagunekin baratzean antzerki bat, zer egin nire barazki saskiarekin liburua, edota guk eskoletan sarri erabiltzen dugun jantokiko azalorea bertso kantua dela, pedagogia eta autokritika ere egite aldera. Zure ustez, Pili, elikadurari dagokionez, zer hobetu liteke? Hain zuzen esan nahi dut, eskoletan edo lantegietan, edo zergaitik ez, ohiko dendetan. Ba, bitu, gaur egun onino ez da lortzen hori. Ibili ginen lanean horretaz, eta hemen dagoz eskoletan eta dagoz enpresa batzuk, catering deitzen direnak, eta nik ez dakit enoa esaten gezurri, baina lehengotan eurek ibili ziren apurtxu be flojito. Esaten zeurien bertoko produktu edala, baina uste dut ez dala izen. Apurtxu be trampakin ibili ziren. Gaur egun ez dakit, ze ez da nire arazoa, nien azaltzen horretan, baina bai hori lortu behar dugu. Erkidegoan uste daudela 515 eskola edo, eta horietatik 400 catering zerbitzua kontratatuta daukatenak bere osoan. Eta 400 horietatik 115 erdizka, osea, cateringa ekarri eta gero eurak zerbitzatzen dutenak eta bar. Eta 4 baino ez, kilometro zeroan funtzionatzen dutenak. Baina, karo, lan eskerga ere eskatzen du horrek, ze gurasoek eurak probedore lanak egin behar dituzte, eta bar, eta kate luze hori alimentatu behar da. Horre arazoa asko dago, Ze honino baserritarrak ez da kontraesanatako guz. Ze baserritar bat horretara dedikatzen bada,
azkenien ez da produktore txiki bet. Azkenien da prozesu da handie. Ze lehen esan dugune, zuk 10 saltzen badozuz, beste 10 ipini behar dozuz, da hori da kate bat, 10. Eta danari jaten emoteko, eskolak esate baterako, eskolara edo lantegira, ez dago. Hori da ja como producción intensiva edo, da hori ez da ulertzen. Da egi da, ona da produktue. Ze gaur egun kontrolpean dagoz, fitosanitarioak eta erabiltzea dago dana kontrolpean, hori fijo. Hauek, bekomentakoak, arraina ere ondarrutik ekartzen zuten, esaten zuten adibidez, eta, baina, klaro, behitu, 515-tik 4 baino ez dira, osea, eredua badago hor, baina hori baliagarri egitea, bideragarri egitea, antza, ez dago ainerrez. Eta lehen esan dugun bezala, ez da, kriston produktua izan da. Lortuko dugu, danon artin lortuko dugu, baina gupe pasentzia portsu bategaz, uste dut dana lortuko dela. Baina gupe izin behar gara hori, konsumitzailea bezala, plastikoak ez erabiltzea, boltsak papelezkoak eta gitxiago erabiltzea, telaskoak gehiago erabiltzea, eta horrek gauza guztizek apurken egiten direz, lortzen direz. Horrek bidriozko kristalako zerak erabiltzea, kaskuek eta lehen bezala, lortu dugu. Esnea saltzen dugu zera bidrioan, eta gero jentia ekarten duenien botella hori, abone behitxintzako 10 zentimo edo. Da horren lortu dugu, hori, astiro, lortuko dugu, danon arti. Ia edan. Hala espero. Bide bat markatuta dago, bentsat, jarraitu nahi duena entzako edo... Gure eskuetan dago, oine. Bideragarri egin. Hori gure eskuetan dago. Ia eta hemen ez da? Bai, batez be. Ipuina argi bukatzen da. Piper bat azola edo piper egin bezalako esamoldeei giro hori emanez, ez da, edo ikutu hori. Baina konsumitzailei eta abarrei, esango zenieken azken mesuren bat, Pili, sugerentziaren bat, ideiaren bat, aholkuaren bat, esan dugun guzti honen aritik? Nik esango nuke ez da izen behar, derrigorrezkoa ez da konsumitzailea aixetea. Konsumoa izen bideu neurri baten. Dana ez da dirue. Ni enoa erosten esate baterako 10 dozena merkea dauelako edo, ez, behar dotelako. Da beste gauzak. Dinotzut, zuk dirudune bazara ez dekozu zergaitik demostreu dekozula dirue. Bere neurrien erostea eta ibili munduen beste era batera. Ez konsumitzaile erosteko gauzek eta konsumitzeko eta. Bizitza bera lehentasun kontu bada, ez da? Eta zer lehen esten dugun, ez da? Dana ez da dirue. Laguntasune, lagundu jentieri eta danon artean, hori, bolondroza izatea, lagundu jentiari behar degoenari, eta... Piperrek erakutsi dugu moduen, begiratu zer dagoen piper baten atzean, ez da? Uste dut ulertuko doela, eta batez be, bai nagusiri eta bai gazteari be bai uste dut ulertzeko moduen idatzita dauela. Uste dut, Bai, begira da pizkat arantxuago luzatzeko modukoa eta herrikoiago, begira da herrikoiago batez be. Zornotzako kultura sailetik eta Zelaieta liburutegitik, eskerrik asko, Pili. Ez horregaitik. Ni gusture nago. Ulertu bada, pozik nago, benetan. Are gehiago. Eta eskerrik asko, Mikel, ipuina ilustratzeagaitik era berezi hortan, saioa bera bezala, ikutu bereziarekin, eta zuei besterik ez, gogoratu, eskoletan, etxeetan, kaleetan, ez dela zer, nola baizik. Hurrengora arte. Gure herria herri sinplea da.
Euskal Herriko herri estandar bat, ispilu ertain bat, neurgailu ohiko bat, baskula moduko bat. Gure herrian jendeak jendeari jarraitzen dio, jakin ez da ere. Eta urteak dira, ez direla kaleetatik hartaldeak ikusten.